Eibarren sorrera. Eibarko lehen biztanleak akondiako lurretan zehar barriatu ziren. Leku estrategiko batean, durangaldearen eta gipuzkoako kostaldearen arteko errege bidean. Lur hauetako biztanleak baserrietan bizi ziren. Arrate, aginaga, gorosta, mandiola eta otaola inakarra baiaretan. Herrietan biltzen ziren, ermiten eta parrokien inguruan. Arrate, akondiako San Pedro, San Román, Azitain, San Salvador, Aginagako San Miguel eta beste batzuk. Hermitak elizkizunak egiteko tokiak ez ezik, harreman sozialetarako guneak ere izan ziren. Horietan elkartzen ziren desadostasunak konpontzeko, akordioak eta ordenantzak finkatzeko, burdinoletako karguak aukeratzeko, burdinolak burdina lantzen zen lekuak ziren. Hasieran baso eremuetako muino altuetan finkatu ziren bertan lortutako ikatza eta aizea aprobetzatzeko. Urak eragindako gabiak erabiltzen hasi zirenean, baiaretan kokatu ziren. Egoi ibaiaren baiaran hainbat burdinola kokatu ziren. Ibarra de Iusokoa, izaziko Isasiko biak, Olakua eta Ultzaga, Olarreaga eta Izaga, Zaldibarren egonarren eibartarrek zuzentzen zituztenak. Eta Otaolako San Lorentekoa, eibarko burdinolen gune garrantzitzuena zena. Errota ugari ere baseuden. Irunabe, Barrenetzea, Esarrigi Behekoa eta Esarrigi Goikoa, Eizkua, Azitain, Apalategi, Urkizu, Valerio, Ariazpe, Portal Errota, Amaña, Azaldegi, Errotatzo, Mila irureun dagoita bostean, Alfonso Amaikagarrena erregeak hola foru bat eman zien. Horri esker, beren eskubideak defendatzeko zaindariak izendatu zitzaketen ikatza egiteko zuaitzak mozteko ahalmena ere eman zien. eta burdinolan kontzumitzen ziren elikagaien gaineko zergetatik salbuetzi zituen. Gainera, beren alkatearen aurrean bakarrik izan zitezkeen atzilotuak eta salatuak. Piskanaka, eibarko burdinolak ferramenteria bihurtu ziren, burdinazko manufakturak egiteko tailerrak, hiltzeak, pikak, burdintzareak, Horrela hasi zen ego ibaiaren inguruko irigunearen loraldia non bertako jendeak errotetan lan egiten zuen, merkataritza txikian, baratzeak zaintzen eta burdinarekin lotutako ofizioetan. Orduan, gaztelako Alfonso Amaikagarrena erregeari iria fundatzeko eskatu zioten. Horrela, mila irureun da berrogeita zeiko otxelaren bostean, erregeak erriagiria eman zion Eibarko Bilenueba de San Andrés fundatzeko. Naiz eta handiz gutxira San Andrés de Eibar izan zen. Dokumentu honen bidez, erregeak arrezi eta dorredun iria eragitzeko privilegioa eman zuen. San Andrés Elizaren inguruan antolatuta, zeina egoibaiaren ertzean, gain batean kokatu zuten meandroa menteratzen zuela. Eta kale bakarra, barren kale. Errege bidearen ibilbidea jarraitzen zuena bi zarbide aterekin. Eki aldean, ibarraren ataria, eta mendebaldean ulzagako ataria. Errigiza finkatzeak aldaketa garrantzitsuak ekarri zituen eibartarren bizitzan, Orduena urtero alkatebak izendatu zezaketen, lurrekin negoziatu. Ura erabili urestatzeko eta errotetarako, eta bazoko egurra beraien erabilerarako. Horrez gain, zergetatik salbuetzita zeuden eta erregeari etxe bakoitzeko bi soldate baino ez izkioten ordaindu behar. Baina Eibar esen arreziaren barnean zegoen herria soilik. Eibar ziren bere jurisdikzio baiaretan zeuden etxeak ere. Arresiaren lehen handitzearen ondoren bi kale berri eraiki ziren. Erdikoa edo Elgeta kale eta Somera edo Txurio kale. Horretarako bi hormak muinoan gora zabaldu ziren eta goiko aldea atari batekin itzi zen. Itzitura hori aldatu gabe egon zen 16. mendera arte.